Inauteriak altzan. Altzan inauteriek garrantzia handia dute. Donostiako erdialdean ere ospatzen dira, baina altzan beti era berezian ospatzen dira jai hauek. Altzako ospakizunean, bizilagunek aktiboki parte hartzen dute inauteri jaiak prestatzen. Mozorroa josten, dantzak asmatzen, oso ospakizun garrantzitsua da eta ia urte erdiz egiten dira inauterien prestakuntzak. Musika aukeraketa, dantzen koreografiak eta mozorroen diseinua iraila urrian hasten direnez, inauterien prestatze prozesu luzeak altzatar asko biltzen ditu eta bizekedetzarako aitzakia bihurtzen dira. Altzan, inauteriak data ofizialaren hurrengo astean ospatzen dira. Beste leku askotan garizuma garaia izango zen asteburuan. Izan ere, Donostiako inauteriak amaitu eta hurrengo larunbatean ospatzen dira altzako inauteriak. Horrela izanik, auzokide gehiago festara hurbildu daitezke eta auzoko giroaz disfrutatu. Altzako inauteri jaiegunik garrantzitsuena Pinatako igandea da. Ospakizuna larunbat gauean hasten da. Egun horretan, konpartsen dantzan aurkezpena egiten delako. Hala ere, nahiz eta gaur egun mozorrotutako konpartsa taldeen dantzen bidez ospatzen jarraitzen den, eta altzako biztanleontzat jai garrantzitsu bat den, lehen beste hainbat gauza egiten zirela kontatu digute hainbat altzatarrek. Inauteriak Euskal Herriko kulturan garrantzi berezia duten neguko festetako bat da. Beste jai batzuekin batera, hala nola Santa Ageda, Kaldereroak, Santa Barbara edo Kandelaria eguna. Inauteri egunetan, altzako biztanleak mozorroturik etxez etxe eta basarriz basarri joaten ziren abestera eta abestien truke, dirua edo janaria eskatzera. Inauterietan egiten zen kantu eskean, askotan, bizilagunek ez zekiten nortzen beraien etxera etorri zena. Mozorroak aurpegia estaltzen ziolako edo itxura oso aldatu bazuelako. Hori aukera aparta zen janaria eta dirua eskatzeko. Mozorroi esker ausartzen baitziren tirabirak zituzten bizilagunengana edo harremanik ez zuten auzokideen etxeetara joateko. Gainera, bizilagun batzuk euren musika tresnak hartu eta kalera ateratzen ziren. Eta taldeka elkartuz txarangak antolatzen zituzten. Gaur egun, konpartsek pisu handia hartu dute eta ospakizuna aldatu da. Baina oso giro alaia izaten jarraitzen du. Altzatar gehienek asko disfrutatzen dute inauteriak ospatzen, eta bizilagun eta ezagunekin elkartzeko eta momentu dibertigarriak konpartitzeko garaia izaten da. Zure auzo edo inguruko inauterietan parte hartzen alduzu? Hala bada, nola? Zer da bereziki gustatzen zaizuna? Nola ospatzen dituzu inauteriak?